Ni patxo. Kakingarria. Irakurri duzu? Ordu esan. Hau bai bifa du. Aragia, literal. Ze ona. Irizpidea duzulako, giroan zabiltzalako, berria, zuk badakizulako. Frantziako poliziak 4 gazte atxilotu ditu goiz honetan Lapurdin. Uztailaren 14an izandako manifestazioan Jan Frankois Irigoyen auzapezarekin izandako istiluekin lotuak izan litezke atxiloketak, lehen informazioen arabera. Arratsalde on guztioi, Baionako Bernat Etxepare lizeoko ikasle asanbladak elkarretaratzea deitu du eguerdirako lizeo aurrean 4 atxiloketak salatzeko. Frantziako poliziak 4 gazte atxilotu ditu hilen monumentuko ikur frantsesak lapurtzeaz akusatuta. Goiz honetan 3 gazte atxilotuak izan dira, horietako bat adin txikikoa da. Eta beste 4 baten bila egonda polizia, baina ez dute aurkitu. Hala ere, 4 gaztea Baionako komisaldegian aurkeztu da eta ondoren espetxeratu dute. Dirudienez, Lapurdiko kostaldeko hirian uztailaren 14ko gertakariekin lotuta daude atxiloketak. Horrela jakinarazi du Euskal Irratiek Twitter bidez. Izan ere, Ipar Euskal Herriko 5 irratiek osatzen duten sareak azaldu du Frantziako egun nazionalean uztailaren 14an Donibane Loitzunen manifestazioa egin zela eta bertan gertatutakoen harira egin direla espetxeraketak. Atxiloketak salatzeko Hendaiako Enbata gaztetxeak zabaldu duenez, 11etan elkarretaratzea antolatu dute komisaldegiaren atarian eta Baionako Bernat Etxepare lizeoko ikasle asanbladak protesta deitu du eguerdirako. Frantziako egun nazionalean manifestazioa egin zen Euskal Herriko independentziaren alde, baina manifestazioa ezen guztien gustukoa izan. Jean-François Irigoyen Donibane Loitzuneko alkateak manifestariei oldartu zitzaien, pankarta kentzen saiatuz, baina gertakariak ez ziren bertan bukatu. Hurrengo egunetan, errepublikanoetako Ipar Euskal Herriko hautetsiak gertatutakoa salatu zuten eta Irigoyeni babesa erakutsi zioten. Horrela mobilizazioaren eta gertakarien harira ikerketa bat ireki zen uztailaren 22an. Eta gaurko beste albiste nagusi bat, argindarraren prezioaren etengabeko gorakadari jarraiki dator. Argindar konpainiek zentral nuklearrak ixteko mehatxuarekin erantzun diete Espainiako gobernuko neurriei. Pedro Sánchez presidenteak nuklearren eta hidroelektrikoen gehiegizko irabaziak murriztuko dituela iragarri ostean eman du abisua Foro Nuklearrak. Berehala erantzun die Espainiako Foro Nuklearrak ministroen kontseiluak asteartean onartutako neurriei. Sánchez gobernuko presidenteak argindar konpainien gehiegizko irabaziak murriztuko dituztela iragarri zuen, eta zentral nuklearrak ixteko mehatxua bota zuten argindar konpainiek ordu gutxira. Foro Nuklearrak kaleratutako oharrean adierazi du jasotzen dituzten sariak txikituz gero ez dela errentagarria izango zentral horiek mantentzea, eta salatu dute neurriok indarrean sartzekotan zentralak ixtera behartuko dituztela. Gainera ziurtatu dute jakin izan balute etekinak txikitu beharko zietela ez luketela baimenak berritzea eskatuko. Hain zuzen, neurri horien bitartez behin-behinean argindar konpainiek 2.600 milioi euro gutxiago jasoko dituztela kalkulatu du Teresa Ribera Espainiako trantsizio energetikorako ministroak. Kopuru hori kontsumitzaileei bideratzea da gobernuaren asmoa, eta horrekin batera, beste zenbait neurri ere onartu zituen atzo ministroen kontseiluak. Besteak beste, fakturari eragiten dioten zergak murriztuko ditu aldi baterako, eta energia konpainiek ordaintzen duten 7% argindar sorkuntza zerga barkatzen jarraituko dute beste urte erdiz. Horiekin eta beste hainbat neurriekin, faktura 22% murrizteko helburua jarri du gobernuak. Bien bitartean argindarrak enegarrenez hautsi du errekorra. Asteazkenean 162,78 eurora heldu da megabat orduaren prezioa,
asteartearekiko 13% igoera erregistratuz eta agerian utziz berehalako neurrien beharra. Gainera, eguerdiko magazinean Mikel Otero EH Bilduko legebiltzarkidea izan dugu gonbidatu nagusi eta nola ez zentral nuklearrak ixteko mehatxua zaritu da. Entzun dezagun. Bueno, nik uste enpresa elektrikoek txantai onartezin bat egiten dutela, adierazpen horiekin eta ez direla onargarriak inondik inora, ezta. Txantai bat da, baina aldi berean, nolabait ere, erakusle bat da gaur egun zer indar harreman dagoen botere publiko eta botere pribatuen artean, ezta. Badaude hor hiru enpresa batipat, izugarrizko boterea metatu dutenak eta badaukate gaitasun bat nolabait ere ordagoak botatzeko edozein gobernuei eta hori ari gara ikusten, ezta. Nik uste dut, inkluso adierazpen horien aurrean neurriak hartu behar direla, ze azkenean sistema elektrikoa segurtasunarekin oso lotua dago eta nolabait ere sasi sabotai bat proposatzen ari dira, ezta. Beraz, kezkagarria. Gai berarekin jarraitu Aitor Urresti EHUko energia berriztagarrietako irakaslea izan dugu magazinean. Ikusten da hainbat teknologia eta horregu gainpresio bat lortzen ari dirala, guztiz justifikatuta ez dagona, eta horregaitik nolabait araitu nahi izan da gainpresio horiek itzuli behar dituztela behin ondo auditatuta daudenean urtea amaituta. Eta horren aurrean, esan dugun txantaiatzat hartu duten askok, enpresa elektrikoek adierazi dutela zentral elektrikoak itxiko dituztela horren aurrean. Eta Kataluniara begira alderdi independentisten arteko desadostasunak baldintzatu du Espainia eta Kataluniako gobernuen arteko elkarrizketa mailaren lehen bilera. Junts per Kataluniak gobernuko kide ez diren ordezkariak izendatu ditu mahairako eta RCek ez du horrelakorik onartu. Herritarrak ordezkatzeko era bakarra gobernuen arteko bilera izatea dela azpimarratuta. Espainiako eta Kataluniako gobernuen arteko elkarrizketa mahailaren lehen bilera egingo dute gaur Bartzelonan. Espainiako presidente Pedro Sánchez eta Kataluniako Per Aragonesek zuzenduko dute lehen batzarra, eta alderdi independentisten arteko desadostasunek markatu dute elkarrizketaren hasiera. Esquerra Republicano de Kataluniak ez du onartu Junts per Kat gobernukideak proposatutako parte hartzaileak. Gobernuan ez dauden pertsonak izendatu baititu bileretarako. Tartean espetxean egondako Jordi Sánchez eta Jordi Turull kontseilari ohiak. Hala, Juntsek batzarrean egoteari uko egin dio ordezkariak aldatuko ez ditu dela nabarmenduz. Eta azken unean, errezeri egotzi dio bertatik kanporatu izana independentismoaren erdia ordezkatzen duen alderdia. Aragonesen ustez, Kataluniako gobernua osatzen duten kideek egon behar dute elkarrizketa mailan. Hori baita herrialdea bere osotasunean ordezkatzeko modua. Eta ez alderdietako ordezkariak, zeinek beste espazio ugari dituzten presidentearen hitzetan eztabaidan parte hartzeko. Nabarmendu du gainera Junts per Kataluniarekin egindako akordioan jasota zegoela soilik gobernuko kideek parte hartuko zutela mailan, eta akordio hori haustea egotzi dio Juntsi. Jordi Sánchez buru duen alderdiak bestalde, akordiorik hautsi ez duela ziurtatu du. Gobernu akordioak ez baitu ERC aipatutako baldintza hori jasotzen. Horrenbestez, diadatik egun gutxi igaro direnean berriz ere geratu da agerian independentismoaren baitako banaketa eta Madrilekin hitz egiteko ere ez dute bi alderdi nagusiek bat egin. Koronavirusari helduko diogu orain, iparraldera bueltan berriz txerto hartu ez duten osasun langileak jomugan daude. COVID-19aren kontrako lehen dosia jartzeko azken epea dute osasun langileek. Gaurtik aurrera txerto hartzeko prozesua ez badute hasia, kontratua etengo zaie behin-behinean. Urriaren 15 arte izango dute txertoaren bigarren dosia hartzeko epea, eta bitartean PCR negatibo bat erakutsi beharko dute lanean aritzen segitzeko. Eskualdeko osasun agentziak segurtatu du Akitania berriko osasun langile gehienek hartu dutela txertoa, 190 eta 195 inguruk. Gaineratu du COVID-19aren aurkako txertaketa derrigorrezkoa izango dela osasun langiletzat, epe luzerako eta adierazi du kontrol zorrotzak egingo dituela. Izurriari lotutako Nafarroako datuen berri emateko berriz Josu Ganuza lankida dugu Iruñatik.
45 positibo berri daudela hemen Nafarroan, positibotasun tasa ere apur bat igo egin dela, 3% bueltakoa, eta ospitaletan, ziu unitateetan bai beherakada nabaritzen hasia da, dagoeneko 15 gaixo besterik ez bai daude ziu unitateetan koronavirusarekin, baina ospitaletan 60 gaixoetatik jeitsi ezinik dabiltza foru erkidegoan. Gauzak horrela, Nafarroak ostalaritzako eta gaueko aisialdiko ordutegiak zabaldu nahi ditu ostiraletik. Egoera epidemiologikoa dela eta ostalaritza ordutegiak zabaldu ditu Nafarroak. Heldu den ostiraletik aurrera, taberna, jatetxe eta dantzalekuetan ordutegia luzatuko dute eta hainbat arlotan jende kopuruak handitu. Dagoeneko neurri multzo berria jasotzen duen foru agindua, Nafarroako gobernuak igorri dio Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiari aldez aurretik baimena eman dezan. Jende kopurua zaratago neurri berrien artean dago, kalean 10 pertsona baino gehiago biltzeko debekua bertan behera uztea. Bestalde, Nafarroako gobernuak ostalaritzako ordutegia goizaldeko ordubiak arte luzatuko du eta lizentzia berezia duten tabernek 3 arte zabaltzeko aukera izanen dute, dantzalekoek aldiz 4:30 arte. Ostalaritzan gainera, orain arte beharrezkoa izan den mahaikideen arteko 70 zentimetroko distantziak kenduko dute, oraindik ere barran ez kontsumitzeko printzipio orokorrari eusten dion bitartean. Garraio publikoan 75%ra igo du jende kopurua foru agintaritzak mankomunitateekin hala adostu ostean. Gainera gazteen piperrak edo baxerak berriro ireki ahal izango dira, osasun saileko idazkaritza teknikoari eta dagokion udalerriko udalari erantzunkizunpeko adierazpena aurkezten badiete. Neurriek bat egiten dute aurreko astean kirol eta kultura arloetan ezarritakoekin. Zehazki joan den ostiraletik, 2400 lagunetik gorako edukiera duten esparru itxietan egiten diren ekitaldietan, okupazioa 40% baino gutxiagokoa izan behar du, eta bestalde esparru irekietan, eta 5000 lagunetik gorako edukiera duten gune horietan, gehienezko edukiera 60%koa da. Bien bitartean Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan EAeko auzitegi nagusiak bizkarra eman die Eusko Jaurlaritzaren murrizketei berriro. Oraingoan futbol zelaiei zegokien murrizketa batean. Pixkanaka neurriak aritzen ari badira ere, estadioen kasuan 30%ko gehieneko edukiera ezarri zuen Jaurlaritzak. Espainiako futbol liga profesionalak ordea helegite bat aurkeztu zuen horren kontra, eta aintzat hartu du auzitegi nagusiak. Beraz, gehienezko edukiera 60%koa izango da. Bestalde, legebiltzarreko urte politikoari hasiera emango zaio bihar politika orokorreko eztabaidan. Besteak beste, autogobernua izango ditu hizpide lehendakariak. Jarraian, Itsas Atutxa Bizkaiburu Batzarraren presidentearen adierazpena. Legebiltzarreko lanak hasi dira ja normaltzen, presentziala izango da bebai, eta beraz, nik uste dut guk behintzako gorregaz joango gara, uste garrantzitsua da aurre pausu hori emotea, ikusten ari gara zelan autogobernua leku ezberdinetatik urratzen alegintzen dira batzuk eta besteak, eta uste dut hori sendotu egin behar dela. Horretarako, estatus barriko ponentzia horrek aurrera egin beharko dau, eta estatutua barriztu egin beharko dugu. Horrez gain, urriaren batean Jaurlaritzak jasoko duen espetxeen transferentzia ez ezik aurten beste 9 eskumen zehazteko modua ere egota espero du lehendakaritzak. Egiten jaki esan eskariak bete daki esala. Batez be, eurek sinatutako gauzak ere badiralako, eurek akordio horretan bat etorri ginalako, eta batzuk legean ere, eurek, Espainiako gobernuak jarritakoak diralako, eta ingreso minimo vital famatu hori deitzen den ere, hori eurek legeztatu dabe. Beraz, legean dagoana bete dagiela. Igazko urrian betetzekoak ziren eskumen horren transferentzia, eta oraindik zaigagoz, ezta? Eta danaren atzaki ezin da pandemia izan. Eta lan gatazkei dagokienez, albiste gazigoxoa gaurkoak. Batetik, ArcelorMittal enpresa batzordeak bertan behera utzi ditu lanuzteak zuzendaritzarekin akordioa lortu ostean. Baina bestetik, PCB IPTAReko langileak epaitegitara itzuliko dira, eta Novaltiako beharginek Bizkaiko lan ikuskaritzaren jarrera salatu dute. Eta ekonomiari dagokionez, ArcelorMittal, PCB ITP Aéreo eta Novaltiako langileak dira albiste gaurkoan.
Batetik Sestaoko ArcelorMittal enpresa batzordeak bertan bera utzi ditu irailerako aurreikusitako lanuzteak zuzendaritzarekin akordio bat lortu ostean. Horrela, enpresa gutxieneko plantilla bat izango du eta horrez gain aldi baterako langileak pizkanaka izango dira enpresako behargin eta langile mugabeen kontratazioa arautuko da. Bien bitartean, ELA sindikatuak bere partetik borroka eta mobilizazioak defendatu ditu. Enplegua ez galtzeko eta lan baldintzak ez prekariezatzeko bidea baitira. Bestalde, PCB-ITP aereo lantegiko beharginek epaitegitara itzuliko dira ostegun honetan. Enpresak apiriletik aplikatu duen lan erregulazio espedientea epaituko da. Ezen akordiorik egon eta horregatik ELA, LAB eta Komisiones Obreras sindikatuek helegitea aurkeztu zuten. Horrezegatik protesta antolatu dute ostegunean epaitegiaren atarian. Era berean langileek gogoratu dute zuzendaritzak kaleratzeko asmo zituen 87 langileak maiatzetik soldata kobratzen ari direla, baina ez dietela lantegian sartzen utzi. Gaur-gaurko auzitegi gorenaren erabakiaren zain daude. Enpresak helegitea aurkeztu baitzuen ebazpena indargabetzeko asmoz. Eta bestetik Novaltiako langileek ia 800 egun daramatzate greman hitzarmen propio baten eta soldaten igoeraren alde. Horrela, irailaren 21erako manifestazioa egingo dute lan ikuskaritzaren jarrera salatzeko. Izan ere, zuzendaritzaren konplizea izatea leporatu diote. Besteak beste, ohartarazi dute lan ikuskaritzak ontzat ematen duela enpresak hilero 100 euro ordaintzea lanuzteak egiten ez duten langilei. Eta Nafarroako agintariek aurreko aste amaierara arte ziurtza jotzen zuten Volkswagenen autoelektrikoaren ekoizpena erkidegoan. Gauzak baina aste honetan zehar aldatu egin dira, jarraian xehetasun gehiago Josu Ganuza lankideren eskutik. Susmoa da eta hitz egiten denaren arabera, hemen gobernu inguruan hitz egiten denaren arabera, Martorellek eramango duela Volkswagen autoelektrikoaren ekoizpen osoa. Gauzak horrela, kezka geroz eta handiagoa da hemen, norabide aldaketa horrengatik, eta gaur bertan UGTek aurkeztu egin du autogintza sektoreari buruzko lan txostena, eta bertan galdetu egin diote UGTeko bozeramaileari Lorenzo Riosi egoerari buruz, eta ere kezkatuta agertu da. Es posible que el día de mañana, porque esto depende de las ventas de los coches, depende de muchas cuestiones, puede haber escenarios donde lo pasemos mal, no lo voy a negar, pero ya veremos, es posible que el día de mañana Volkswagen Navarra se consolide en el empleo y tengamos la oportunidad incluso ya hasta de poder generarlo, ¿por qué no? No adelantemos esos escenarios. Bestalde, Maria Txibite presidenteak atzokoan iragarri zuen zein izango den Europako funtsetatik Nafarroak AHTA erekitzeko jasoko duen dirua. Azkenean, 155 milioi euro izango dira Nafarroak jasoko dituenak datorren urtean AHT sustatzen jarraitzeko. Espainiako estatuaren partetik Nafarroak inoiz jaso duen diru kantitaterik handiena da, eta Maria Txibitek aipatu zuen hau dela trantsizio ekologikoa bideratzeko modu bakarra. Nafarroak 155 milioi euro jasoko ditu Europar Batasunetik AHT sustatzeko. Maria Txibite Nafarroako lehendakariak iragarri duenez, estatuak Europar Batasuneko berreskuratze eta resilientzia mekanismotik lortutako 155,5 milioi euro inbertituko ditu Nafarroan abiadura handiko trenaren korridorearen eraikuntza bultzatzeko. Txibitek adierazi duenez, Nafarroak dituen tren azpiegiturak egokitu egin behar ditu etorkizuneko premiei erantzuteko. Eta horregatik defendatu du bai Madrilek eta bai Foru Gobernuak prestazio handiko trena garatzearen alde egineko apustu irmoa. Diru kantitate horren iritsiera txalotu du presidenteak. Duda es una gran noticia para el desarrollo de Navarra, porque a través de los corredores transeuropeos se va a realizar el principal flujo de tráfico de pasajeros y mercancías en la Unión Europea. Modu horretan, garraio, mugikortasun eta hiri agendaren ministerioak 155 milioi euro inbertituko ditu abiadura handiko plataforma eraikitzeko Tafai eta Kanpana herrien arteko zatian.
Horrez gain beste 40 milioi euro jartzea aurreikusten du 0 zatia izenekoan Castejonen. Hain zuzen ere, plataforma hau 4,1 kilometroko lotura da eta abiadura handiko plataforma Kasetas Bilbo linearekin lotuko du. Maria Txibite presidenteak AHT eta garapen jasangarria eskutik doazela defendatu du eta herritarrentzako zein enpresentzako onuragarria izango dela defendatu. Que los territorios, como es nuestro caso, que estén conectados mediante el tren, serán más competitivos y tendrán una herramienta más para impulsar el desarrollo económico de su comunidad. Gogoratu behar da duela gutxi Nafarroako korridorea Atlantikoko trenbide korridorean sartu duela Europar Batasunak. Araban berriz makroproiektuen aurkako protesta antolatu du Araba Bizirik plataformak. Urriaren 23an izango da Gasteizko Bilbo plazan arratsaldeko 6:30. Araba jasaten ari den etengabeko erasoak salatu ditu plataformak. Proiektu handien aurrean herrien aldea azaldu da Araba Bizirik. Plataforma honek azpimarratu duenez, Euskal Autonomia Erkidegoko naturagune babestuen hedadura handiena du Arabak. Neurri handi batean ingurune horiek duten izaera publikoarengatik eta lurraldeko herriek arrakastaz mantentzea lortu duten kontserbazio eta landa jarduerarekiko oreka lanarengatik. Kontrapuntuan jarri dituzte AHT eta frackingari buruzko proiektu handiak izan ere hauek talka ekologikoaz gain, eragin zuzena izan baitezakete eskualdeko bizi moduan. Biodibertsitatea, paisaia eta baita nekazaritza eta abeltzaintza ere modu itzulezinean aldatuak izan baitaitezke azpiegitura handi horien eraginez. Araba Bizirik plataformak azpiegitura edo energia berriztagarrien proiektuen garapenean benetako itun sozial bat ezartzearen alde egiten du eta eskatzen du horretan kontuan hartuak izan daitezela bai ingurumenaren beharrak, bai gizartearen benetako parte hartzea. Benetako itun sozial bat ezartzea, azpiegitura edo energia berriztagarrien proiektuen garapenean ingurumenarekin gero eta sentsibilizatuago dagoen gizarte baten beharrei eta haren garapenean duen benetako parte hartzeari lekua emango diena. Egoeraren aurrean eta eskualdeak jasandako jazarpenaren aurrean administrazio publikoaren esku hartzea eskatu dute eta lurra defendatuko dugu. Lelopean manifestazioa deitu dute urriaren 23rako Gasteizen. Ipar Euskal Herrian ostera okupazioa 100. egunera arte luzatu eta lurrama azoka Arbonara eramango dute laborariek. Joan zen ostegunean iragarri zuten ELB sindikatuak eta Lurzaindia elkarteak lehenengo garaipena. 79 eguneko okupazioari esker 15 hektareako lursaiaren salmenta bertan bera gelditza lortu zuten. Bada ekimenean parte hartu duten herritarrekin hitz egin ondoren, datorren urriaren 24 arte okupazioarekin jarraitzea erabaki dute. Hego Euskal Herrian berriz soka luzea ekartzen ari da larun baterako Euskal presoen eskubideen aldeko eta zigor luzen aurka arrasaten antolaturiko mobilizazioa. Espainiako eskuinak uste du Unai Parot Euskal presoari omen egiteko baliatuko dela martxa eta sarek eren egun hori gezurtatu zuen arren protestaren aurkako ekitaldi bat egingo dute Eusko Jaurlaritzak eta Madrilek. Unai Paroten biktimei egingo diete omen ostiralean Gasteizen. Nazioartera begira emakumeen eskubideen urrats historikoa Mexikon. Abortatzea despenalizatzea onartu dute auzitegiek aurrerantzean ez da zigorrik izango abortatzeagatik. Aurrerapauso garrantzitsua dudari gabe, baina asko dago oraindik deseraikitzeko. Abortua ilegala baita oraindik 28 estatutan, Mexiko 32 osatzen dute. Hori gutxiez eta estatu bakoitzak lege propioak ditu. Horregatik emakume eta haurdun dauden pertsona askok herrialdea zeharkatzen dute abortatzeko. Oraingoan, Koahuila estatuak despenalizatu du abortua. Aurrerantzean beraz, haurdunaldiaren borondatezko etenaldiak ez du kartzela zigorrik jasoko. Erabaki iraultzailea eta aurrekaria izan daitekeena beste estatu batzuetan abortua legalizatzearen debatea gortera eramateko. Kirolei dagokienez, azken ordukoa Aimar Olaizolak erretiro hartuko du azaroaren 13an. Jaioterrien jokatuko du azkeneko partida goizuetan. Egun horretan bukatutzat emango du 23 urte baino gehiagoko ibilbide oparoa. 15 txapel irabazi ditu horietatik 14 lehen mailan. Jarraian Berri hedabideak eginiko bideoa.
Eta Osasunak igandeko porrota azuna izango du Alavesen aurkako derbian. Kirol arloan soilik ez, azkeneko egunetan arlo instituzionalean eta epaitegietan ere izan da notizia Gaztelu plazako taldea. Estatutuen aldaketa eta CVC funtsarekiko akordioa onartu ditu Osasunak. Igandean ospaturiko ezoiko asamblea orokorrean Luis Zabalza presidentea berriro ere lehendakarigai izatea albidetuko duen barne araudiaren erreforma eta kluba 50 urtez zorpetuko duen liga eta inbertsio funts baten arteko akordioari argi berdea eman zieten bazkideek. Bileran ere, sadarren erreformaren gainkostua 7 milioikoa izan zela jakinarazi zuen klubak, aurre ikusitako 16 milioi euroak baino 143 altuagoa. Egoerari aurre egiteko neurrien artean, 3 urtez estadioaren izena eramango duen babesletza proiektua aurreratu dute, naiz eta horren inguruko xehetasunak ohiko batzar nagusian emango dituzten. Gorritxoen masa sozialaren sektore batek kontzientziaz bozkatzeko deia egin zuen arren, Osasunako bazkide konpromisarioek erabaki dute Klub Nafarra CVC inbertsio funtsaren eta La Ligaren arteko akordioaren barruan egotea, Navarrarenan egindako ezoiko batzar orokorrean. Bazkide konpromisarioek La Ligako akordioarekin bat egitea onartu dute, aldeko 373 botorekin, kontrako 26rekin eta 4 abstentziorekin. Horrela, CVCren ekarpen ekonomikoarekin klub iruindarrak 52 milioi euro jasoko ditu eta horietako batzuek dagoeneko baduten orakoa. 6,5 euro taxoareko lursail bat berrerosteko joango dira, etorkizunean instalazioak modernizatzeko eta 15 banku zorra ordaintzeko. Horren truke datozen 50 urteetarako telebista eskubideen 11% inguru saldu dute gorritxoek. Eguneko bigarren plater gisa batzarrak aurrera atera du estatutu sozialen idazketa berriaren proposamena 383 baiezko botorekin, 3 ezezkorekin eta 3 abstentziori esker. Babesa erabatekoa izan da eta Zabalza hurrengo hauteskundeetan aurkeztu ahal izango da, onespen horri esker. Ordu bitardiak heltzea hementxe utziko dugu gaurko albistegia. Ohiko moduan musika proposamen batekin utziko zaituztegu. Jarraian Ibilbedi taldeak agerraldiari egindako abestia. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Ondo izan eta bihar arte.